Orain entzungo dugu gaur bertan grabatu dugun elkarrizketatxo bat, lehen saioaren hasieran esan dugun bezala, Kenmokeko kide bat izan dugu hemen irratian, eta hitz egin dugu berarekin, biolentziari buruz, eta daukaten epaiketari buruz, ere hitz egin dugu pasaden larun batean egin zuten ekintzari buruz, hemen bertan Juan de Garay kalean, gobernu militarraren aurrean, eta jarriko dugu elkarrizketatxo hori, eta entzungo dugu haien hitzak hemen Irola irratian zuzenean. Abenduak 28an, Kenmok taldea kalera atera zen gastu militarrak suposatzen duen inuzentada salatxera. Abenduak 28an, Kenmok taldeko aktivistak Juan de Garay kalean aurkitzen den gobernu militarrera jodute akzioz violento bat aurrera eramateko. Honako hau adieraziz. Ez izan inuzente, gerra hemen hasten da. Komunikabide kateak toki gehienetan manipulatuak indarre represio. Ekintza aurrera eramateko inuzente panpin bat eraman dute eta kuarteleko atean finkatu dute. Modu honetan, gizarteari dei bat egin nahi izan die. Inuzente izateari utz dezaten. Inuzentada, dirudi, gizarte zerbitzuetan murrizketak jasatzen ditugun bitartean, hainbeste diru gastu militarretara bideratzea. Bestalde, euskal enpresek gerretako negozioetan duten implikazioa estatuko industria militarraren 15% baino gehiago handiagoa da. Hau da, egunero 5 milioi euro baino gehiago. Enpresa horietako askok defizita sortzen dute, eta gero mailegoak eskatu behar dituzte diru laguntza publiko gizan. Hori ez da kontuan hartzen gastu militarrentzat estatuko aurrekontuetan, baina beraz, bada. Talde antimilitaristaren ustez, estatuko aurrekontu orokorren gastu militarren atala ez da batere argia. Ikuspuntu honetatik, grafikoki adierazten du hori inuzente panpinak, defentsa ministeritzako aurrekontuak onartzen dituzte, beteko ez dituztela jakinik. Gainera, besteak beste, ez dira hor zenbatzen amargintza programa bereziak ez da erbesteko operazio militarrak. Edo ez dakite zenbatzen, edo benetan inuzentetzat hartzen gaituzte. Bai estatu du Kenmokeko taldeko lagun batek. Antimilitaristek azpimarratu dute ere legearen alderkeria, alde batetik, gerrako armak sortu eta erabiltzen dituenari saritzen dio, eta bestalde, antimilitarista batek 3 urteko kartzela zigorra aurre egin behar dio. Ejerzitoa salatzeko ekintza ez violento batean parte hartxagatik. Kenmokeko aktivista bat epaituko dute urtarrilaren 21ean, esandako kartzela zigorraren eskaerarekin. Garellano erregimendu buruz egindako omenaldi erakusketan ekintza batean parte hartxagatik. Ekintza horretan, erakusketatik kasku militar bat eraman zuten antimilitaristek. Egun batzuk pasata, loreontzi edo kasku lore bihurtuta itzuli zuten. Ekitaldi publiko batean, Gernikako Astra zentru sozialean, arma lantegi hoian. Zorakeria da, erregimendu horrek historiari omenaldi bat egitea. Gerretan hainbeste sufrimendu sortu dutelarik. Kuba, Maroko eta gaur egun Afganistanen eta aldi berean ekintza ez violentaren bidez, basakeria horiek salatzen dutena epaitzea. Aktivisten esanetan 3 urteko kartzeleko zigorra ez diekentzen motivazioa. Aldiz, antzematen dugu lan mordoa geratzen dela egiteko. Gure lagunaren epaiketak motivazio ematen digu mundu desmilitarizatu bat bultzatzeko. Egitea itxaropena, galdu beharrez dena, jaio ginen, deseko gara. Hau izan da Kenmokeko talde antimilitaristak argitaratu duen agiria, eta honi buruz hitz egingo dugu gaurko saioan. Badaukagu hemen Kenmokeko kide bat, eta, eskerrik asko etortzeagatik eta gabon. Kaixo, gabon. Badaukago galdera batzuk zuretzat, baina, hasiko gara galdetzen zer aldarrikatu nahi zenuten pasaden abenduaren 28an gobernu militarraren aurrean egin zenuten ekintzarekin. Badakizuegu
lan egiten dugula desmilitarizazioaren alde, bai armagintza hankaz gora jartzeko eta bai sistema militarra bera hankaz gora jartzeko, ezta? Eta zuk irakurri dozun agirian ezer baino beto esaten da, hiru ideia nagusi ziren. Batetik, bertan egiten da armagintza industria. Ematen du gerra kanpoan daudela eta gogoratu leloa, ezta? Ez izan inuzente, gerra bertan hasten da. Europako herri askotan ematen du, bueno, pues, guk ez dakagula zer ikusirik Afganistan, Irak, edo hainbat tokitan sortzen ari diren gatazketan, ezta? Eta badakagu arrazoi ekonomikoengatik eta pues, gure ekarpena egiten dugulako, eta adibide modura, badakigu Euskal Herriko industria potoloa dala, eta ez industria oroar, armagintza industriak bere ekarpena egiten du. Eta hori izan lehenengo puntua. Estatuko armagintza produkzioaren 100% bitartean Euskal Herrian sortzen da, eta alde batetik bertan bizi garelako eta ez gaudelako ados, hori nahi genuen salatu. Beste alde batetik eta estatu mailan ere, bueno, pues inuzente ez dugula nahi izan, aurrekontu batzuk egiten dira publiko, baina aurrekontu horietan partida asko daude eskutuan, ezta? Eskutuan edo, bueno, zurituta edo industria ministeritzan edo kanpo asuntos exteriores, bueno, olako ministeriotan, edo kreditu bidez finantzatzen direlako armagintza operazio bereziak, badaude moduak maila finantzieroan gezurrak esateko edo egiak zuritzeko. Eta orduan hori nahi gendun aldarrikatu, kopuruak hemen genituen, baina bai, armagintza operazio berezitarako ia 800.000 euro extra hoiek, edo Afganistango gerrarako edo kanpoko ekintzetarako bestelako dirutzak. Eta bukatzeko eta bereziki aurten urtarrilan guk aurre egin behar diogun epaiketa dalata, justizia ez da labardina danontzako. Eta, bueno, pues, herri honetan gauza asko gertatzen dira, eta ez hemen, ari dira gaur egun, nolabait kalera ateratzen dan edo zeinek badaka gaur egun arrisku handiagoa, nolabait bere azalean zigorra jasotzeko, ezta? Eta gurea adibide bat da, baina potoloa, kontatuko dugu zabalago nik uste gero, ezta? Ekintza bera, baina, bueno, gure taldeko kide batiak ekintza ez violento baten ondorioz, leporatzen diotena da tentatua, eta 3 urteko kartzela zigorra eta pilo bat diru. Baina, bueno, aitzakia izango da, baina hori gertatzen ari da, eta horrek 3 mezuak ziren. Ezin izan inuzente, gerra bertan hasten da, eta hori esan nahi genuen larun batean. Niri lelo hori irakurtzean lehenengo gauza bururatzen zait, nola hemen militarrek badirudi pertsona hurbilak, eta, bueno, bada militar industria edo bada ez da itxe egiten asko horri buruz, ez daude albiste askorik, eta zuk kalean pasatxerakoan ez dituzun militar asko ikusten, edo badirudi beraiek egiten dituzten gauzak inozenteak dira, ez dira gerrak sortzen, eta gero beste aldean, zuk esaten duzun bezala, haiek dira gerrak egiten dituztenak, militarrak, beste lekuetan, eta nola hemen badirudi hurbil daudela, edo jendearen hurbil, edo behintzat hori, estatua hori esan nahi du, no? Bai, bueno, bertan justu Euskal Herrian nik ez dakit militarran kain hurbilekoak direnik egia esateko, ezta? Egia da, polizia municipala ikusten dugula, eta oso hurbilekoa, segun nork, ezta? Eta, bueno, nik uste, eta guk uste dugu, sistema dala berez militarizatua dagoena, ezta? Eta gaur egun egiten armagintza industriaren gaia adibidez. Guk parte hartzen dugu sistema militarizatu horretan, zergaitik, gure baldintza ekonomikoak eta bertako ekonomia modu batean garatzeko, berdin digulako beste herri batzutan gertatzen ari dana, edo beste batzuen lepo bizitzea. Eta hori da, eta da egunerokotasunean egon daitezkeen jerarkia bereziak nola antolatzen den gizartea bera, nola kalea erabiltzeko eskubidea ere nolabait mugatzen zaigun, oso ohituta gaude kasi
jarrera autoritario batzutara, eta inkluso estadistikek batzutan esaten dute jendeak segurtasuna nahi duela, ez? Baina neurri batean klima hori sortu egiten du sistemak, sortu egiten da komunikabideen bidez, sortzen dugu guk gure komodidadea gaitik ere bai, ez da izango beti kanpoan dagola txarra, ez da? Osea, guk ere igual hausnarketa egin beharko dugula, eta ez eskatu, aita nagusi batek edo norbaiteku salbatzea, ez? Igual, alde batetik gizarteak autokritika eta beste alde batetik garbi sistemak bultzatu egiten gaitu alik eta nolabait sistemarekiko dependienteago bihurtu behar gara, babestuago sentitu behar gara eta ez gure buburua babestu, elkar babestu, guk uste dugu elkar babestu behar dugula, komunitatean egin behar direla gauzak, eraiki behar dugula, nik uste dala bizitza ikusteko ikuspegi desberdinak. Baina, bueno. Eta zergatik aukeratu duzu hemen Iralan dagoen gobernu militarra, zeren zuk esan duzun bezala, Bilbon eta Bizkaian badaude militarismoa zabaltzen duten enpresak eta eraikinak eta... Bueno, ikur bat da. Gobernu militarra ikur bat da eta beti dakagu joko hori inusentetan eta karnabaletan eta beti jotzen dugu. Ara, berez mesua garbia da, hau Bilbon bertan dago eta horrek ez dauka beste inungo garrantzirik horri izan edo beste nunbait izan. Guk egiten dugu beti soietxeko martxa maiatzean edo egiten ditugu ekintzak itepen, Samudion edo bizi martxa, bai. Egiten ditugu bestelako ekintzak beste puntu batzutan, baina egia da, badakala bere ohitura puntu hau, beti juten gara, eta humoretik ere bai hartzen dana, urtero, batez ere karnabaletan beti agertzen gara handi, gure broma egitera, baina, broma, klaro, sakoneko mesua dakana. Ez dakit jakingo duzunala, ez, baina zer egiten da gobernu militarrean? Badakigu, insumisioa zegoen, pilpina zegoen momentuan, hori insumisoak lo egiten zuten, eta, bazen, zuk esan duzu bezala, ikono bat, ez da? Baina, nik pasatxean gobernu militarren horretik, pentsatzen dut, zer egiten dute? Zer arraio egiten dute hemen eraikin handi honetan? Hori lehen gagunean, lagun batek galdetzen zidan, eta ia esatean nahi baduzu, ez dakigu. Burokratikoa izango da. Alde batetik estrategikoa horre egotea, presentzia hori, lotura aukiko da, uste dute regimendu bardina dala, baina honekin ez nago seguru, Garellano regimenduaren talde bera dala, hombre, armadaren zatiki bata, eta orduan imaginatzen dut, estatuko beste puntu batzutan dauden bezala, hemen ere egongo direla, eta kanpora Afganistanera dijoazen estatuko militarretako batzuk, agian ametik ateratzen dira. Ziur, ez dakigu. Ikurra bada, eta badaude eta Bilbo erdian, eta zorionez ez ditugu kaletik ikusten, baina, bai. Posible da Laster ikustea. Ez dira usartuko. Han daude, baina, behar dutenean, han daukate bere... Bai, egia da, existentzia hor daude. Presentzia. Hombre, hemen Iralan bizitzen den jendea, aututa egongo da, edo bentsak ikusiko du, goizean eta gauean altxatzen dute banderola eta jaizten dute banderola trompetarekin eta guztiz, eta nola ikusi duzue edo nola hartu zuten jendea eta militarrek ekintza hau, bai. Egia esateko, guan geunden bitartean militarrak ez genituen ikusi. Aldegin genuenean gure lagunetako batzuk gelditu zirenan eta bateratzi ziren euren horma garbitzera. Eta orduan euren Vicente Inusente erraldoia jarri genien eta Inusente piloa jarri genizkien eta hor atera ziren hori alde batetik militarren
gaia. Bueno, gero bebai, sartzen izaten dira gure webgunean, jartzen ditugun postetan eta komentarioak egiten bai, eta ematen digute haien iritzia eta jartzen gaituztean kasgora, eta gainera sistema horrekin lotuta dijoazten bestera bateko baloreak ere, pues ez dakit emakumeekiko ez dakit zer, bueno, barregarria da, broma ez talako, baina bai, barregarria da gero, harremana dagolako, beraiek ere neurri batean amorru hori edo ez dakit, ez? Agian sartu beharko gara. Bai, hori ikustekoa da, bai, irakurtzekoa eta gainera parte hartzekoa, ez? Eztabaidatan. Kaleko jendea, bueno, Joan de Garai bera oso, batez ere kotxeak pasatzen dira, kotxeak, betiko lez, pilo bat bozina posik, egiten ari ginena gaitik, eta jendea ikusten, eta bukatu zanean egia da, atera ginela ja gutxinaka plaza zirkularreruntz, eta jendeak eskatzen zizkigun folletoak, guk ikusten duguna da, jendea adi dagola. Badakala, mesua nolabait sartu egiten dela, eta jendea ez dela itxua gertatzen ari danari, ez? Atera ginen, eman genituen gure folletoak, musikarekin, estilo horrekin ere bai, ez? Estilo alaiarekin, eta baina nolabait gure aldarrikapenak botaz. Eta bere alagortu zitzaizkigun folletoak, eta gero zer hartzera joan ginen. Baina, bueno, hori zan. Bai, eta, bueno, zuk esan duzun bezala, zuen estilo propioan, ez da, kenmok talde antimilitaristak beti erabiltzen du, ez violentzia bere ekintzetan, eta, bueno, zergatik ez violentzia, eta agian zer da ez violentzia, ez da? Jo, nik uste atera dala ja, orain elkarrizketan, ez da? Ez violentzia da, gizartea eraldaketzeko tresna, edo gizartea ikusteko beste modu bat ere bai, ez? Orduan ikuste garrantzitsuena dala eraikitzeko daukan gaitasuna. Eta gauzak beste modu batean egiteko, eta ez violentziaren ingredienteak dira taldea, kolektiboa, elkar babesa, horizontalidadea, autoritarismoaren kontrako hori, orduan justo, pues, sistema militarraren kontra, jun, modu koherente baten, eta ez violentzia dakana bebai da, helburua eta bidea koherenteak direla. Orduan, zeratako gizartea nahi dozu eraiki, eta eraiki nahi dozun gizarte hori eraikitzeko bidea bera da, eraikitzailea, ez da? Orduan, bueno, ingrediente horiek ditu ez violentzia. Nik uste hor ere definizioan galtzeko arrisku handia dagoela, ez da? Eta teoria asko daude, teoria politiko asko, eta bebai da hitz bat asko erabilidana, eta baina, bueno, ez dakit erantzun dizudan, baina... Bai, agian, nik mendik ikusten gehitu dezakegu beti aurpegia ematen, ez da, eskutatu gabe. Hori da. Eta, bueno, etortzen den represio hori, ere, asumituz, zeren esaten, guk egiten dugu hau, honegatik, eta, bueno, zuek, epaiketa bat, epaitu nahi gaituzue, epaituko gaituzue, baina guk hau egiten dugu honegatik, ez da? Bai, justua da zerbait, claro, ez violentzia eta desobedientzia zibila gure ikuspegi honetatik bada, bueno, aurre egin eta ados ez gauden arau horren kontra jo, arpegira eta ondorioak asumituta. Hori ere bai da, baina eta batez ere eraikitzeko modua, ez? Eta aldarrikapenak egiteko modua, umorearen gaia, eraikitzeko alderdi positibo horren kontua, ez? Zaintze hori, ez? Eta zaintze hori, gizartea, bera, zer behar du gizarteak? Hori, zer behar dugu guztiok, oinarrizko emozioak eta beharrak eta danak asetu, ez? Eta hori da finean, ez? Bizitzea, bebai. Eta honekin agian zar gaitezke pasaren urtean egin burutu zenuten ekintza batean, kolektiboko kide bat, orain heldu zaio, epaiketara bidaliko diotela, epaiketa hori urtarrilaren 28 batean izango da, eta bueno, kontatu pizkat zer egin zenuten ekintza hartan, kontatuko dizuet. Eta zergatik. A ber,
Iazko abenduaren 6an egin genuen ekintza bat, iazko abenduan pentsa, esan mediotan gehiegi atera, seguruenik ez da kasualitatea zala gehiegi atera mediotan, baina Basurtoko udal zentroan, udaletxearen laguntzaz, udaletxeak finantzatuta, ustez, edo bintzat bai laguntzaz. Baimenarekin, ziur, bai, babes osoarekin, ze udal zentroa zan, Garellano erregimenduaren 125. urteurrena zan Bilbon, eta orduan erakusketa bat antolatu zan. Aurraldarrikapena zan, eta grafikak oso ondo erakusten zuen, ze pozik bizi izan garen bilbotarrak, gainera gizon txikitero baten ikurrarekin adierazita bilbotarra, ez da? Horrek dakan simbolismo guztiarekin, eta militarrak ze lagunak izan garen dan beti. Eta erakusketara bertara sartuta, ikusi gendun behin eta berriro, erakusketa ezer egin aurretik, ez da? Zeuden hor ibilgailu batzuk, gero zeuden euren banderinak, euren eguneroko bizitzako gauzak, baina gero zeuden Marokoko gerrako argazkiak, kubakoak, armak, gaur eguneko armak, gaur egungo uniformeak, eta hori erakusgai, zer erakusten zan. Aparte barruan, zeuden 8-10 militar etengabe, jasarrera bebai zegoen ondo babestuta detektoreekin, eta ertzaina piloa, eta municipal piloa, eta hori zan erakusketa. Orduan, egia esateko Bilboko talde antimilitaristak hori ikusi eta hori jakin genuenean, zerbait egin behar gendula, bai, ez da? Baina pentsa, 50 metro karratuko espazio baten zerbait sortzea eta zerbait, guk argi geneukan zerbait lapurtu edo bintzat berkolokatu behar genuela, hori bai. Eta lehenengo izan zen, zer, ez da? Eta zer hori, eta gero nola, ikusi genuen bazituztela hor kasko batzuk, eta badakizue gure ikurretako bat dala kaskulorea. Bai. Eta kasku batzuk zeudenan erakusgai, eta pentsatu gendun, kasko bat hartu, eta kasko bat da han zegoen edozein objeturen ikur ere bai. Eta kasku hori izatekotan eta egotekotan egon beharko zan beste nunbait. Hori izan zan bigarren zatia. Orduan lehenengo zatia izan zan kaskoa bera lortzea. Eta ekintza horretan, lehenengo fase desberdinak egon ziren, lortu behar zalako lapurreta bera, eta esan erreza, zegoen jendetzarekin, ez da? Orduan lehenengo gure kidetako batzuk kateatu ziren hor behikulotara, eta hor ere ekintza atera zan mediotan, telebistan, eta inungo ejerzitorik bakea ez dauela besten, gure mezuarekin ekintza ohiko bat edo bat egin genuen. Ondoren, beste 3 kide sartu ziren eta foietoak bota zituzten, eta hor sortu zen eskandaloan, eta zaratan, gure beste lagunetako batek hartu zuen kaskoa, eta ala moduz, baina lortu zen handik ateratzea. Gero handik eta euki genuen komila artean sekuestratuta kaskoa 4 egunez, eta ekintza bukatu zen Gernikazuk esan dozun moduan, Gernikan Astra gaur egun lehen armagintza enpresa sana beste erabilpen bat ematen ari zaioan egin genuen prentsa aurrekoa, eta gero eraman genuen Bakearen museora Gernikan. Aldarrikatuz egotekotan alako objektuak egon behar direla memoria historikoa egiten, eta gerraren irain dana nolabait salatuz, ez da? Eta ez omen ejerzitoa konbentzeko. Eta hori izan zan ekintza. Eta zer gertatu zanan, lehenengo zati horretan, eta ipatu dizuedan bigarren urrats horretan, gutako 3 mutil sartu ziran foietoak botatzen, eta eurak hartzeko edo kanporateratzeko momentuan, beraiek jarri ziran, lurrera bota ziren, eta atera gaitzazue. Eta 3 ziren, guapísimos y altísimos, claro, eta 3 artean desente kilo egiten zituzten. Horietako bat hartzerakoan, edozein lesio izan dezake lumbago bat norbaitek, kasu honetan, ertzain batek atxamar bat okertu zuen. Eta horregaitik atentatu egotzi nahi diote. Orduan, badaka bere umore puntua, ezin dalako, egosten diotena da, momentu hartan, neurri batean altxatu eta nahita
violentzia egin ziola ertzainari. Eta, bueno, hori da egozten diotena, eta intentzionalidade hori dagolako atentatua hitzaren atzean, ez da? Eta horren ondorioa da, izan daiteke 3 urteko kartzela zigorra. Eta hori da orain, gertatuko dan epaiketa, urtarrilaren 21. Baina, bueno. Hor dago zuen salaketa, ez da pizka bat, nola, ez violentzia edo antimilitarismoa, aurrera eramaten duen taldeek, nola epaitzen dute, eta gero nola premiatzen dute, adibidez, udalaren baimenarekin, eta guztiz, militarren historia ez da, udalak badirudi nahiago dutela, militarrei espazioa ustea, edo bera baimena militarren txat arazorik gabe, eta gero, hemen Bilboko jendearen txat, eta ejertzitoaren kontra, eta armalgintzaren kontra jotzen duten txat, badago beste remedio bat, ez da, epaiketak, isunak, eta bideo honetan, agian, gelditzea, mugimendua, edo nola ikusten duzue zuek, zeren suposatzen dut izango dituzela, lista ederra marroiekin ez da, eta epaiketekin, zeren hainbestekin zekin, edo izan da lehen aldiz horrela hainbeste gartxela zigor eskarekin. Kemoken historian pentsa, insumisio garaitikona, zenba jende jasan duen gartxela. Sistema injustua dala garbi dakagu, esan nahi dut, eguneroari dira kakak altxatzen eta inorrez da zigortzen, ez da hori da salatu nahi genuena. Eta kasu honetan, agerian utzi nahi dugu zer gertatzen ari dan kasu honetan. Sorpresa ez da, badakigu gerrarik handienak edo desastrerik handienak, imagina, gai honekin zer ikusirik ez dakana, baina prestiz bera, ez da, urtetan itzi da hor, eta ze ondorio egondan, edo milaka adibide daude gaur egun. Orduan, kasu honetan, guk aldarrikatu nahi duguna da, honelako ekintza baten ondorioz olakorik gertatza, Eta, aber nola gauden, gu ilusioz beteta eta lan egiteko jarraitzeko prest, nik jendearen babesa sumatzen da, eta egia esateko gaur egun gauzak dauden moduan, edo mugitzen gara, edo ez gara mugitzen, eta azkenean mugituko gaituzte, ez dakizelan esan. Orduan, zentzu horretan, aber zer gertatzen da noingoan, ez da, baina honek ez gaitu inundik inora geldituko. Eta, jarri duzu martxan, kanpaina babesa emateko, edo elkartasuna adierazteko. Badago, entzuten gaitu zen pertsonak, norbaitek laguntza nahi baldin badu, urtarrilaren 21 baino lehen, ari gara eskutitzak bidaltza eskatzen, 3 eskutitz dira, bat fiskaltzari, beste bat barne sailariz, Eusko Jaurlaritzaren barne sailetik ari da gertatzen ez da, eta bestea epaileari. Orduan, nahi izan eskero, gure webgunea, dala 5kuartel karekin, 5kuartel.org, hor badago artikulu bat, eta hor ereduak daude deskargatzeko. Orduan da deskargatu, imprimitu, eta eredu bakoitzak dakan elbidera bidali, eta dagoeneko desente karta bidali dira, erantzunak jasotzen ari gara, baina metik eta urtarrilaren 21 bitartean nahiko genuke, alik eta babesik handiena lortu. Eta gero gonbidatu nahi dauenari, gurekin bat egitera eta gurekin lanean jarraitzera, ez? Edo bestela bakoitzak bere kausatik edo ikusten duenetik, baina bintzat, mugitzea, ez da? Eskerrik asko gurekin kontatxeagatik, eta, nahi duzuenean, hemen Irolara bueltatu alduzue, edo telefonoz egin, edo, nahi duzuena. Eskerrik asko zuei benetan. Venga, Gabon, eta aurrengo arte. Gabon. Agur.